Gaurkoan Urdanibia berri auzora hurbildu gara eta datozen minutuetan zehar Jon Elizalde izango dugu gurekin. Ez da berarekin hitz egiten dugun lehenengo aldia, baina bai proiektu berri baten inguruan hitz egingo dugula datozen minutuetan. Izan ere, Debora Pereiraren estudioan, Gertatu izeneko zerbitzuak eskaintzen hasi da bera, orduan teknika berritzaile hau zertan datzan eta zer nolako zerbitzuak eskaintzen dituen azalduko digu datozen minutuetan. Beraz, kaixo Jon, konta iguzu pixka bat, nola hasi zitzaizun teknika honekiko interesa edo nola ezagutu zenuen? Bueno, egia esan, bizitzan hainbat gauza gertatzen diren bezala, kasualitatez. Ni, orain ez horren beste, baina ikusten duzuen bezala buruzoila naiz, aspalditik, hainbat jende bezala, eta, halako batean ere Iloba Iñigok esan zian, Donostiko estudio batean, mikropigmentazio estudio batean, modeloak behar zituztela eta bar, ile mikropigmentazioa egiteko. Eta nik halako batean, esan nuen, eta hori zer da? Bada nolabaiteko tatuajea buruan, pixkat belzteko zure buru soiltasuna, eta barta. Hasiera batean esan nuen, ez nuela interesik, ze ni nire buru soiltasuna arrotasunez jarria neukainan erekin, baina gero, azkenean esan nion, jakin nahi du zertan datzan hori. Eta animatu nintzen. Bai, hori da, interesa piztu eta hortan hasi zinen. Konta iguzu, nola prestatu edo formatu zara ezagutza garatzeko eta pixka bat gaur egun teknika hori eskaini ahal izateko? Lehenik eta behin hori Donostiko Arrieta Isturitz klinikan egin zidaten niri tratamendua. Eta egia esan, ene uste apalean horren ondo geratzen zenez, interesa piztu zidan, ez bakarrik nire buruan egitea, baizik eta teknika hori ikastea eta, jendearen eskura jartzea, ez? Eta, erabaki nuen beharrezkoak diren ikastaroak egitea, lehenengoa Donostiko Arrieta Isturitz klinikan burutu nuen, eta gero urrengo ikastaroa Galiziko Tabi mikropigmentazio klinikan, Javier Olarte maisuarekin, eta arekin ibili naiz azkeneko hilabetetan, buruak tatuatzen, pixkat errax ulertzeko, hau azken finean dire mikropuntuak, oso txikiak, 100 mikropuntuak, baina azken finean tatuajea da. Pigmentoarekin egiten da, eta mikropuntu horiek 100 jarrita, azkenean ematen du hori rapatu itxura, nolabait ilea rapatua eramango banu bezala, ez? Hori da, azken finean ondo azaldu berri diguzu, Gertatu da teknikaren izena, askori ez ezaguna egingo zaie oraindik, baina berez, hori da, beste tatuaje bat bezala, baina kasu honetan buruan egiten dena, ezta? Hori da, zuk aipatu duzun bezala, gu Gertatu deitu diogu, ze, da nahiko, esateko modu polita, ez da errax ulertzeko, zertan datzan, ez? Eta, azkenean hori, teknika hori ikasita, orain Debora Pereiraren estudioan eskaintzen ari gara, dagoeneko hasia gara, lehenengoak egiten, eta, jendea pozik, gu pozik, eta, azken finean, beste eskaintza bat, ez? Hori da, imaginatzen dut mundu honetan murgiltzeko, Deboraren babesa eta bere estudioan lan egiteko aukera izatea, eskergarria izango dela, ezta? Bai, noski, ze Debora izen handia dauka, bere microblending eta horrelako teknikatan, eta karo, berekin hasi izanan, niretzat izan da nolabaiteko trampolina, ez? Eta, beretzat ere, onuragarria, ze beste teknika bat berria eskaintzen hasi da, inguru honetan eskaintzarik ez daukana, nirekin, eta azkenean, horretan gaude. Eta konta iguzu pixka bat, imaginatzen dut pazientek eta galderak izango dituztela batez ere, hau probatu ez probatu, nolakoa da prozedura, norbait berria iristen denean, zer nolako kontsultak egin behar dira, nolakoa da tratamenduak, nolabaiteko pixka bat zelako iraupena izaten duen, edo? Hainbat gauza bezala, gu lehenengo kontsulta doain egiten dugu, eta da balorazio kontsulta. Eta, orduan ikusten dugu nola daukan burua,
eta ze tratamendu egin bartzaio. Normalean nahiko erraxa da, ze azkenean deno daukagu buruzoiltasuna eta nahi dugu pixkat belztu eta politia gelditu. Orduan, hor egiten da azterketa, azaltzen zaio pertsonari zertan datzan, eta normalean izaten da lehenbizi linea frontala markatu. Noraino nahi dugun mikropigmentazioa gertatu joatea. Behin hori markatua, marrazten da marra bat atzetik, eta delimitatzen da nun mikropuntuak egingo ditugun eremua. Eta lehenengo sesioa izaten da potentena, izaten dire igual 6 ordu mikropuntuak egiten, lasai-lasai, banaka-banaka, kontu handiz, ondo gelditzeko, ze pigmentoa tinta asentatu behar du ondo, eta barrez. Lehenengo saio hori eta gero, uzten da dire 20 egun, hilabete bat, ikusteko nola geratu den, ez? Eta gero bigarren sesio bat egiten da. Zenbait kasutan, hirugarren sesioa ere egitera iritsi gintezke, baina normalean bi sesioarekin, bi saioekin nahikoa izaten da. Eta imaginatzen dut teknika honi esker, hori azken finean intseguritate asko edo konplexioa asko ezabatzeko modua dela, ez? Noski ez dago esaterik hori burusoil izatearekin ez dago inolako arazorik, baina hori konpondu edo beste batera eraman nahi dutenentzako azken finean konponbidea da, eta imaginatzen dut zentzu horretan emaitzak errealistak izango direla, ez? Bai, hemen daukazu egia esan emaitza, eta, zuk aipatu duzun bezala, jende askok badauzka inseguridadeak eta azkenean hilea izan dugu urte askotan, talako batean, urte batean edo bitan desagertu egiten zaigu, eta kostatzen da hori gainditzea, eta zenbait kasutan urteak pasala gainditzen dugu. Nik adibidez nire kasuan gainditua nuen, baina ez dizu gezurrik esango animatu nintzen eta ez naiz damutzen. Gaur egun, txano gutxigo, gaur hotza handia egiten du eta txanori gabe nabil, burusoila izan da, segurazki txanoarekin ibiliko nintzateke. Orduan, ematen du azkenean estetika hutsa da, baina estetika zenbait kasutan onuragarria da norberarentzat, ez? Horixe da, baina askotan kosta egiten zaigu pausu hori ematean, beraz imaginatzen dut oparitarako ere ideia ona izango dela, ez? Ez dakit opari txartelen aukerarik duzue, batez ere orain Gabonen bueltan, edo agian urtebetetzetarako, edo agian norbaiti detailetxo hori egiteko aukera polita izan daiteke, ezta? Bai, garai polita da hau, Gabona datozela, nolabait opari ezberdin bat egiteko, denok pentsatzen du daukagula familia, senide eta lagunen artean burusoil bat, hemen Euskal Herrian burusoil asko gaude, eta opari ezberdin bat, eta opari txartela eskaintzen ari gara, beraz gurekin harremanetan jarri nahi duenak, guri WhatsAppa bidali, deitu edo eta web helbidera idatzi, eta hor azalduko diegu, zertan datzan prozesu guztia, eta animatu jendea, opari ezberdin hori, beresi, originala hori egitera. Azaldutako guztia eskertzen dizugu Jon, espero dugu elkarrizketa honen bitartez jendearen zalantzak argitu izana eta animatu daitezela, ezta? Beraz, mila esker eta kontatuko diguzue jende azkenean animatzen den. Hori da. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei.